Egia esan, ba, bueno, oso pozik, ez? Egun partido itagatikan, hori handia da netzako, ba, bueno, nire bizitzako ekipoan ba, partidu hau jolastean, espero nun lehenago itxuko ziela, baina, bueno, egoera hola izan da, eta, bueno, ba, gauzako lagertatzen dira, eta oso, oso harro, eta, bueno, espero dut, ba, egun hauek hasiera partidu askoren hasiera izatea, ez? Aurten, ba, bueno, konfiantza askorekin aurkitzen naiz, bueno, nire azkeneko urteak errealan ezian izan oso, oso onak eta bueno, aldaketa bat behar nuen. Eta bueno, zorionez ba, lehen urteko zesioarekin ba, ba ondo, oso ondo torri zait. Ilusioa berreskuratu dut. Eta hori netzako ba, bueno, garrantzitsuena hori izan. Ez? Azkenean gustora zaudenean zure lanean ba, ba beto egiten dituzu gauzak. Ez? Eta ni hori behar nuen. Eta zorionez lehen urtean ba, ba urte oso garrantzitsua izan zen niretzako, ba, ba ilusio hori eta gogo horiek errekuperatzeko. Eta urtean ba, bueno, ilusio handiarekin hasi nintzen eta gogo asko ditut ba, bueno, hola jarraitzeko eta ba, bueno, ba, gauza politak egiteko erralakin ez. Azkeneko hilabete hauek ez dira errazak izaten, baina bueno, bakigu batzutan ba, gauzak ez diela norberak nahi duen bezala ateratzen. Baina, bueno, sei partidu gelditzen dira, helburua zaila dago, baina, bueno, puntua dauden bitartean eta margena dagoen bitartean, ba, lanean jarraituko dugu, ba, helburu hori lortzeko, ez? Barcelona bezalako arerio baten aurkako partiduak ez diala erresak izaten, oso zaila izango dela, baina, bueno, ilusio handiarekin eta gogo askorekin da goaz, ba, bueno, hiru puntu lortzeko intentzioarekin, jakinda, ba, bueno, ba, oso zaila izango dela, baina, bueno, gure aukerak ikuko ditugu eta aprobetxatu beharko ditugu.